Ordiziar lagunok, zer modu zaudete? Gaurko mezua etxetik etxera bidaltzen dizuet, onenean, Gasteiztik Ordizira. Egia esan da, pasatu berri ditugun 2 hilabete hauek eta datozenak, baliagarria zaizkit tunelarekin gogoratzeko, tunelaren irudiarekin, metaforarekin. Entzunda izango duzue segurasko, Zegamaldeko tunelak egiteko ezkorripean, batez ere mendirik luzeena zulatzeko, Italiatik ingenieri bat ekarri zutela, eta hari bururatu zitzaion biderik egokiena izan zitekela tunela 2 aldetatik egitea. Hau da, mendia 2 aldeetatik zulatzen hastea, ezkerretik eta eskuinetik, 2 zuluek bat egingo zutelakoan. Kondairak dio, 2 zulu haiek ez zutela bat egin eta tristeziak jota italiarrak bere buruaz beste egin zuela. Ipuina omen da, baina edozein modutan ipuin polita gogorra, batez ere tunel horietan trenez askotan ibili garenok, izan Otzaurtera, mendira joateko, izan Gasteizera. Batzuetan errealitateak eta bereziki egun hauetan tunelaren irudia esan bezala dakarkit gogora. Eta tunelean ikusi ditut Ordizian bertan hil diren personak, pandemia honek jota, batez ere aitona-amonak, eta haien familia artekoak, eta haiek zaindu dituztenak, haien nekea eta sufrikarioa, batzuetan errealitatea harri, puska, beltz, ilun baten antzekoa delako. Harri horretan ez dago argirik. Eta harriaren irudia tunelaren modutxukoa iruditzen zait. Egia esan da, harriaren irudi zoragarria erabili zuen zuzendari korear batek, Primavera, Verano, Otoño, Invierno pelikula egin zuen Kim Ki-duk zine zuzendariak. Handik jaso nuen harriaren irudi hau eta ipuin zoragarri hau. Ipuina Mari Carmen Odriozolak grabatu zuen eta Jose Rasenperenak pianoz lagundu. Urrezko giltza liburuan grabatu genuen eta idatzi genuen eta honela dio. Mutikoa eta harria. Behin batez, mutiko batek, 3 harri eta hari puska bat harturik, mendirantza abiatu zen. Aurrena, amurrain bat harrapatu zuen, eta harri bat lotu zion isatzean hariaren bidez. Eta pozik ikusi zuen arraina ezinean zebilela igeri egiteko. Urrena, igel bat harrapatu zuen eta hari ere harria lotu zion. Eta atsegin hartu zuen igela jauzi egin ezinik ikustean. Eta azkena, suge bat harrapatu zuen. Eta hari ere harria zamatu ziolarik, pozarren ikusi zuen sugeak egundoko alegina egin beharra zeukala apur bat irristatuko bazen. Mutikoak ez zuen jakin baina, aita begira izan zuen bien bitarte guztian. Hala bada, mutikoa gauez, trinko zegoela, harri handi bat lotu zion bizkarrea. Eta biharamunean, mutikoa ezin bada oetik jaiki, ezin bada ulertu zerk eragozten zion oetik altxatzea. Zuk animaliei egindako gauza bera egin dut, esan zion aitak. Orain, zoaz, harria bizkarrean daramazula, eta amurraina, igela edo sugea hilik topatuzkero, bihotzean halako harri bat, halako zama bat sentituko duzu. Mutilak amurraina hilik aurkitu zuen. Igela jauzi egitean hainbeste zartako harturik zauritu aurkitu zuen, eta sugea ere akaberan, hilzorian ikusi zuen. Eta aitak bizkarreko harria kendu ostean ere, halako zama astuna sentitu zuen bere bihotzean. Egia ala gezurra, begi bien artean sudurra.
Benetan tokatu zaizkigun azken 2 hilabete hauek tunel baten antzekoak izan dira edo bizkarreratu diguten harri-puska baten antzekoak. Gogorrak, ustekabekoak, nora ezean sentiarazi gaituzte, sosegatu ezina ekarri digute. Hala ere, konparazioz, askoz ere jende gehiagok igaro ditu lehendik ere gorriak eta beltzak. Hil zaizkigun aitonamonek pasatu zituzten 36ko gerran eta geroko urte latzetan. Orain kontatuko dizuedan historia, benetan gomendatzen dizuedan liburu batetik hartuta dago. Nire erara moldatua. Julia Butterfly idazlearena da eta El legado de Luna du izena. Zoritxarrez ez dago euskeratuan. Neska bat ekologista, Kalifornian sekoia batera igozan. 2 aste, 2 hilabeterako igotzeko asmoa zuen, baina azkenean 2 urte pasatu zituen sekoian katagorri baten antzera. Historia ederra da eta uste dut beste metafora bat eskaintzen digula. Garai tuneltxu, zamatxu, neketxu honi argia emateko, helburu bat emateko. El legado de Lunaren moldaketa, ona. Esta historia comenzó hace más de 1000 años, ya que fue por aquel entonces cuando nació este árbol gigantesco del Parque Nacional Grizzly Creek de California. Pero al cabo de 1000 años, en 1997, una empresa emprendió la tala de secuoyas y Julia Butterfly Hill, a modo de protesta, se encaramó a Luna. Luna secuoyaren izena zen. La intención de la joven era pasar allá arriba 2 semanas, pero dado que nadie acudió a sustituirla, tuvo que permanecer 2 años. Vivía a 55 metros del suelo, en una precaria plataforma cubierta con una lona, y poco más. Un pequeño fuego, un recipiente para sus necesidades y una esponja para recoger agua, ya fuera de lluvia o de nieve. Y a su alrededor, los empleados de la empresa destrozando aquel entorno, talando secuoyas, haciendo fuego, con los helicópteros allí mismo, levantando polvo, echando humo, y los vigilantes cuidando de que nadie diera nada de comer a Julia. Y además, las tormentas, las fuertes ráfagas de viento frío, las heladas. Sin embargo, a pesar de todo, en aquella soledad Luna protegía a Julia, y ella comprendía lo que el árbol le decía. Ante la tormenta, los árboles no permanecen erguidos y con la copa alta, sino que se balancean con el viento. Abandónate, libérate y sobrevivirás. Y sí, las tormentas zarandearon con fuerza la plataforma, la joven lloró y gritó, pero liberada de todo apego, incluso hacia sí misma. Sin ninguna atadura, libre, consiguió unirse a Luna. Durante todo ese tiempo la secuoya fue la vivienda de la chica, por ella subía y bajaba siempre descalza. Lo cierto es que parecía una ardilla, y conoció todos los rincones, todos los insectos y aves que había en el árbol. Durante sus andanzas, arriba y abajo, más de una vez se rompió los dedos, pero ella misma se los entablilló con un par de ramitas. A los vigilantes les descolgó una foto suya para que vieran que quien vivía sobre sus cabezas no era una troglodita, sino una chica. Recibió además la ayuda de un activista. La secuoya se revistió de tecnología y Julia tuvo ocasión de hablar en directo con el Senado de los Estados Unidos. 2 años. 2 años viviendo como aquel varón rampante de Ítalo Calvino en la copa de un árbol. Y Julia salió con vida, y Luna, aún más enraizada en el suelo, siguió creciendo y creciendo hacia arriba, hacia el cielo. Benetan gomendatzen dizuet liburu hau, Julia Butterflyren El legado de Luna, baina benetan gomendatzen dizuet Ítalo Calvinoren El varón rampante. Hau ere ez dago euskeraz itzulia, baina zoragarria da. 12 bat urterekin baroi italiar gaztetxo batek zuhaitzetan bizitzea erabaki zuen. Hil arte, basoan, adarren artean bizi izan zen. Pedro Gerrak
kantu hau egin zion. He vivido trepado a los árboles. Pedro Berreren Cosimo quiere a Viola. Hau ere bizitza osoan egon zen mendian, oianean, zuhaitzetatik jaitsi gabe. Personaia fikziozkoa da, Julia Butterfly ez bezala, uregiazkoa da. Biak dira ederrak, biak jarraitzeko modukoak. Bada beste bat, hau euskeraz ere badago. Zuhaitzak landatzen zituen gizona, Gionorena, el hombre que plantaba árboles. Utzi nahi dizuet hori. Liburu laburra, Benito Lertxundik ere grabatua, ederra helburu bat izateko. Helburua argia bilatzea da beti. Argia izan zen azkenean. Ingenieri italiarra hil eta gero, bizuloek bat egin zutelako. Harrezkero pasatu izan naiz ni. Hotza urtera izan edo Gasteizera batez ere, Gasteiztik Orrizira, Goierrira. Beraz argitasuna egin zen, tunela osatu zen. Eta urrutiagotik, Atlas mendikatetik ekarri nuen nik lehen erakutsi dizuedan argia. Erakutsi dizuedan harria. Hain zuzen ere harri pisutsu, ilun honek, barruan argia erakusten duelako. Amatista izan edo badu distirari, badu behar bada iluntasunak ezkutatzen duen argia. Arteak ematen diguna, pelikulek, liburuek, kuadroek, norberak egiten dituenak. Ez duzertan beti besteena izan daiteke gurea, izan daiteke bilatua. Horixe da nik opa dizuedana, hau pasatuko da, baina gelditzea, eguneroko bizitasuna ziztuan etorriko da, trenak bezala. Eta horregatik ekarri dizuet bukatzeko, Julio Llamazares maite dudan idazleak egiten digun oharra. Portugalgo barreretan, trenak, trenbideak eta errepideak elkartzen diren tokietan, jarri beharrean betiko seinalea, kontuz, trena, kontuz, harriak, honelako seinalea dago. Atenção aos convoyos, pare, escute, oye. Pare, escute, oye. Prohibido o tránsito en la línea. Hau da, izan dezagun hemendik aurrera, gelditzeko aukera, entzuteko eta ikusteko gure ingurua, behar bada hobeto zaintzeko inguratzen gaituzten aitona-amonak. Behar bada inguruan ditugun persona atzerritar horiek ja gureak direnak, benetan estimatzeko eta aintzat hartzeko. Argitasunak modu asko ditu, bilatu inbehar, gelditu inbehar, gelditu, entzun eta begiratu. Cosimo quiere a Viola, mucho, mucho, tanto, tanto, mucho más que